Skopje 2014 proiektuaren ondorioz sortutako hiri artifizialaz eta hol bazar inguruko eremu musulmana zarago, beste Skopje bat dago. Bai, bidarien gidetan eta blogetan agertzen ez den Skopjea. Turismo konbentzionalari modu zibilinoan eskutatua. Jugoslaviar iragana duen Skopjea, azken finean. 1973an lurrikara batek hiria suntsitu zuen. Egoerari aurre egiteko, Josip Broz Titok nazioarteko elkartasun deia egin zuen, eta eragin nabarmena izan zuen. Jugoslavia lerrokatu gabeko herrialdea zen, gehiago, mugimendu horren buru. Eta nazio batuentzat aukera paregabe izan zen batasun internazionala erakusteko. Laster iritsi zen herrialdera laguntza finantziero eta tekniko ugari. Kenzo Tange maizu japoniarrak zuzendutako nazioarteko arkitektu ospetsuenen talde batena barne. Arkitekto taldu horren helburua diseinu eta hiri birmoldaketa plan baten bidez hiria berreraikitzea izan zen. Zalantzarik gabe, 20. mendeko adierazpen arkitektoniko indartsuenetako bat. Baita, hiri ideal sozialistak gorpuzteko inoiz egin den saiorik handienetakoa. Helburua, Skopjeko kaleak hiri diseinuaren tapiz batean bihurtzea zen. Eraikin, modernista eta brutalisten kombinazio paregabeko baten bidez. Horietako asko bere garaiko ikono bihurtu ziren. Taineren plana Erdi Aroko hiri baten printzipioetan oinarritu zen. Hiriko harresi bat irudikatu zuen hiriko erdigunea inguratzen zuten etxe bizitzaz osatua, eta bertara iristeko hiriko atea. Baina ikuspegi erradikalen hori ez zen bete. Planak aldaketa asko jaso zituen eta 80ko hamarkadan Jugoslaviak izan zuen krisi ekonomikoak aurreikusitako eraikuntza asko geldierazi zituen. Hala ere, planean jasotako berrikuntzarako espiritu modernista funtseskoa izan zen hiriaren nortasun berria sortzeko, nortasun sozialista bat. Eta lurrikararen ondoren, Skopjeko eraikin nabarmenetako batzuk altzatu ziren. Gotxe Deltsev ikasleen egoitza, Skopjeko posta eta telekomunikazioetako bulegoa, Zibil eta Metodio unibertsitatearen eraikina, Zientzia eta Arte Akademia, Macedoniako museoa, Arte Garaikideko museoa, Gobernuaren jauregia, City Trade Center eta Irrati eta Telebista Nazionalen eraikina. Guzti hauek bideo honetan ikus eta dastatu ditzakezue. Zorionez, Skopje ez da mugatzen Skopje 2014 proiektuak sortutako Las Vegas berrira. Ez da bazar zagarrera. Belgradeko Novigrad auzoarekin batera, bulebar zabalak eta proletarioentzako eraikin ordenatuen Jugoslaviako ereduarekiko hirigintzarik leialena duen hiria da. Lurrikararen ondorioz, nazioarteko laguntzapean eraikitako edifizio brutalista singularrak dira Skopjeko hirigintzaren ezaugarri nagusia. Azken batean, Skopje Europako arkitektura brutalista modernoaren adierazgarririk onenetakoa da.